Bueno, egunon guztioi, badugu marroi bat eskuartean, ze, bera, unberak esan duen bezala, nien nahi zientzilaria, eta are gehiago esan duen nuke, arkitektura ez da zientzia bat, eta nahi baduzute gero bronka dukiko dugu, edo debate eduki dezakegu. Pixkat zehazteko sarrera edo, nik argi nukan arkitektura ikasi nahi nuela, institutua bukatu nuenean, eta, bueno, Donostian hasi nintzen ikasten, gero edukin nuen zortea ba, irakasle batekin lanean hasteko laugarren mailan nengoela, eta behin karrera bukatuta ba, berarekin eta beste bi soziorekin, ba, esan den bezala, estudioa, gure estudio propioa eratu genuen. Dakizuen bezala ez dira giro, ez da giro, momentu honetan arkitektura munduan eta hirigintzaren munduan, eta, bueno, ba, pixkat ikasteko gogoak ere beti izan ditugu, eta jarraitu hain bertan, master bat nago egiten Leioan, Arte Ederren Fakultatean. Pixkat, konturatu zaitezten zientzia eta arkitekturaren arteko erlazioan oraino jun daitekeen, ez? Orduan, arkitekturaz mintzatu behar bagara, nik egia esan ez daukat autoridadeik zuei, arkitektura izkilarri zer den esateko, ezin dizuet definizio kategorikorik bota, ez? Ez nahi zuen nik gai sentitzen nire iritzia horra zuen aurrean bot espresatu alizateko. Orduan, jarri nahiz pixka bat zuen paperean, igual ez dutan entzema, ez duzute zu emango, baina nik oso presente daukat pues, zure adine, zuen adinean nengoen garaia, ba, institutua bukatu eta karrera bat hasi beharreko garai hori. Orduan, tesitura horretan jarri naiz berriro, eta erakutsiko dizkizuet gainetikan, justo karrera hasiera horretan egin genituen bi bidai eta arkitektura bidaiak, eta nola bi bidai horietan hasi nintzen atzematen arkitekturaren nondik norakoak, ez? Edo, behintzat hasieran dituzun buruko ideia horietatik haratago zer dagoen. Orduan, esan bezala, bi bidai egin genituen bat Frantziara izan zen. Hau izan zen bigarren, karrerako bigarren urtean, pues hori, emeretzi urterekin. Zera, Frantziara izan zen, bereziki Le Corbusier arkitekto famatuaren obra ikustera, pixka bat. Jakin dezazuen, oso urte honak dira, datozkizuenak. Eta, bueno, hemen komentatu diren balore guztiak, mantendu beharrekoa dira, baina baita ere kontutan izan bizi behar duzutela, dena ez dizuetela erakatsiko zuen ikastetxeetan, eta gozatu behar duzutela, ez. Orduan, arkitekturan hori oso presente egon da beti, eta ikus dezazuen, ba, hauek, bidai hauek antolatzen genituen ikasleek gu geuk, ba, zen ikasle mintegia izeneko lantalde bat, ez, ikasleek antolatutako antolatzen zituztela, ba, bidaiak, kasu honetan bezala, edo esposaketak, hitzaldiak eta bestelakoak. Orduan, ba, jun ginen 30 tipo furgoneta batean, dena ba, Frantziatik buelta bat ematera. Eta obra honek bereziki zunkitu ninduen esateko moduan, ez? Zuetako asko ke luke jakingo hau zer den esaten. Argazkia dagoen horretan, norbaitek bota lezake, ba, frontoi arraro bat izan daitekela, edo auskalo zer, edo ondartzan dagoela, edo auskalo. Bueno, ba, hori edifizio honen gailurrean dago. Esan duzute hori mamotretoa, edo nire zuten bezala. Edifizio hau irautzailea izan zen. Eta pixkat honekin ilustratu nahi dut nola arkitektura ba, etxeak egite soil horretatik desente haratago dijoala. Hau izan zen arkitekto visionario bat esan zuena lurraren inguruko gogoetak egin zituen, lurra nola kudeatu, nola okupatu behar dugu lurra, nola bizi behar dugu azken finean. Okupatu dezakegu izugarrizko eremu puska, etxe txikiak eginez, eta norberak bere jardintxoa dauka, eta bizi gera zeluletan, ez? Honek, eta ari nahi zizketan, bat joan den mendeko 40 urte ez, 40-50 urte ez, esan zuen, eta zergatik ez denak pilatu izugarrizko bloke batean, eta bloke horren inguruko besteak okupatzen duen guztia daukagu onura publikorako. Noski, honen atzen du izugarrizko gogeta politikoa dago, eta aparte ba, funtzionala, bizitzeko modukoak eta beste delakoak, ez? Orduan, ontiponek diseinatu zuen bloke bat, non zeuden gizarteak behar zituen behar asko. Bazituen haurtzaindegiak, bazituen supermerkatuak, kiroldegiak, denetako dotazioak dituzute, hor bueno, jarriak. Noski, gogo eta estrukturalak ere bai, zientzia lanabesa da, duik gabe, zientziak ahalbidetzen du arkitektura egin ahal izatea. Gero ja, eta segun ze arkitektori galdetzen diozuen, ba, balantza horrekatuko alde batera edo bestera, justo ni
ekarri nauzu honera, eta ni nahiz zain zuzen ere, ba, zientzia kaso gutxien egiten diona edo. Egiturak nola erabili, hau berritzailea izan zen ere bai. Baina, zentratu nahi dut, eta bereziki impactatu nindulako, bloke honen lehen solairu, goi-goi-goiko solairuan zer gertatu zen. Goi-goiko solairua, eguzkia aprobetsatzeko, solarium deitu zion. Bertako biztanleak, beraien aisialdia pasatzeko espazio bat eratu zuen. Bertan, ateratzen dira elementuak, kokatzen zituen bai gimnasioak, kafetegiak, eguzki hartzeko tokiak, piztinak, irakurtzeko tokiak, hau Marseillan dago, atzeko ikuspegi hori Mediterraneoa. Ikusten duzuten zela toki diferenteak, ez? Hau, bueno, ba, hasiera batean ez da arkitektura ez dakizu nondik handi joan, ez? Bakizu, bueno, da, imobiliariak eta etxeak egiten dituzte, eta nahiago dut atea, hau beste hau baino, eta kolore hau gehiago gustatzen zait. Hortatik asko zaratago dihoa, eta horrelako gauzekin zuaz karreran nabaritzen zertaz erizan izketan, ez? Hori, ikusten zuten zela. Gehiago, tipo honek bai, hau brillantea izan zen, eh? Norbait animatzen bada karrera ikastera, aspertuko da tipo hau Le Corbusier eta zentzuteaz. Moska, bizkor. Bai. Bueno, zera antropomorfikoak, neurriak, gizakiak ze behar du bizitzeko, pintura espresio bide bezala, komplementari bezala, bere arkitekturarako, baina era berean, arkitektura izarra balitz bazen ere, obrak bukatu gabe. 40 urtez bukatu gabe, hemen duzute maketa, izan behar zuena, eta bueno, azkenean duela urte batzuk, bukatu egin zen. Azkar jungo naiz. Beste bidea bat, Finlandiara egin genuna, urrengo urtean. Arkitekto bat, exhaustiboa, azken detailera baino lan egiten zuna. Espazioa baldintzatzeko, azkenengo detailetxoa kontutan hartzen zuna. Maketa bat, soinua nola erreflejatu, elizan soinua nola entzun puntu bakoitzean, hori da argiz egindako maketa bat, nola espazioa baldintzatzen duen akustikak, eta eraberan argia nola kudeatzen duen espazio hori baldintzatzeko. Argazki gehiago, berriore pintura, oraingoan Finlandiako koloreak isladatzeko edo asimilatzeko eta hori arkitekturaren parte egiteko, ez da oso ondo ikusten, hau da etxe bat izugarri famatua, izan ginen bertan, eta izugarria azkenengo detailera nio arkitektoak nola zuen burua jarria espazioan, eskaileran, perdaino bakoitza nola den, bilatzen goxotasuna, esklusibidadea, eta bueno, azkenen finean, exhaustibidade hori azkenengo formatxora nio edo burutik anateratzen delako, ez da gauza fortuito bat, dena pentsatua dago. Altzaritara nio, askok ere altzariak diseinatzen dituzute, eta, bueno, anekdota bezala, hor ikusten duzuten aurki hori, nahi izan ezkero, eros dezakezue Ikean. Horrera nio, ere iristen da arkitektura. Horregongo era, nahi duena etor dadila, eta hitz egingo dugu karreraz, edo profesioaz, edo nahi duzuten guztiaz. Bueno,